proiektu guztiak ere martxan jarraituko dutela, eta etorkizuneko euskal irakaskuntzaren aldeko bultzada ekimena, aleginak, proiektuak martxan jarraituko dutela, hori pentsatu nahi dut, ez da? Bai, hori argi dago, horrelak sailburuak horrela adirazi du, eta guk, amendik itzira Eusko Jaurlaritzak dekreto kurrikulen borradorke aurkeztu behar ditu, eta momentu horretan, jakingo dugu, konpetentxetan oinarritutako Euskal kurrikulunara alde egiten duen, ala Lomcen dekreto kurrikularari jarraipena egiten duen. Eta hori momentu hori klabe izango da. Euskarara bueltatuz, momentu honetan lortu deno akordio horrek balio du lehen esan dudan bezala Lomceren aplikazioa saiesteko, eragin txarra baitzen, baina horrek ez gaitu eramaten aurrera. Guk espero duguna da, orain dekreto kurrikularrak mai gainean ipintzen direnean eta lege berriaren negoziazioarekin hasten garenean, momentu horretan eta euskararen arloan lehen aipatu dudan helburuak horregotea eta etengabe aldarrikatzen ari garena, ez da? Euskaran ardaztutako eleaniztasunaren planteamendu garatu eta bultzatuko dela lege horretan. Beraz, esan dezakegu inpas batean gaudela, baina guk esaten duguna da akordio horretan lortu dena euskararen normalizaziorako ez du bereziki bultzada bat emoten. Baizik eta gaur egunean daukaguna bermetu. Guk uste dugu behar dela gehiago. Pentsatzen hasita estenategiak, ez da? Hau horrela espalitz eta akordio gutxi izan espalitz, edo murgilketa, edo Kataluniaren moduko murgilketa, edo zanga eredu batean bageunde, agian momentu enten ja, Lomce ezarria genduke gainean, ez da? Bai, horretan hori... Kasu horretan, zein izango litzaken eskenategia ezagite irudikatu ere dezakegun? Bai, oso zaila izango zen irudikatzea, egia zen da Lomceren aplikazio zuzena hizkuntzetan atzera pausu nabarmena bat izango zen, horretan ez dago dudarik, lehen horregatik, alde batetik azpimarratzen duguna da Lomceren aplikazioa saiesteko akordio bat dela, baina ora berean ere gure herriak euskeran behar duena garatzeko nahikoa ez dela. Hori garatzeko beste ezer behar dugu. Gainerakoan, Kristino Lertek esan zuen, gainerako puntu guztietan, Lomceri orokorrean elegitea jarria diola konstituzionalean rekursoa, elegitea. Ezakit, aldorretik, zenbaiatako itxaropena daukako dote ditu? Hombre, nik uste dut orokorrean koldote ditu eta gizarte osoak ezelatna Tribunal Konstituzionalean orokorrean itxaropen gitzi dugula, ez da, orain dela gitzi ikusitako Katalunian gertatutakoaren adibidearekin, nik uste dut hori nabarmena dela. Eta nik uste dut Jaurlaritzak ere itxaropen gutxi duela, baina egia dana da Jaurlaritzak ezin bestean egin behar zuen kontu bat zan, errekurtso hori ipintzea, oso nabarmena zan gure erkidegoaren eskuduntzak zapalduak zirela. Beraz, ezin bestean egin beharreko edo jarri beharreko errekurtsoa zala. Eta nik uste dut ondo oinarritutako errekurtsoa eta benetan beste justizia estenatoki baten egonezkero, aurrera joateko aukera handiko errekurtsoa. Baina egia zan da, azken bolada honetan ikusita Tribunal Konstituzionalaren bidea, nik uste dut denokor esperantza gitzi dugula. Jaurlaritzak errekursoa egin zezakela esan zuenetik, Kristino Lertek adierazpena egin zuenetik, denbora bat igaro da, agian Jaurlaritzak ezakit iruditzen zaizuna alegin bat egin duela, behar da itxaropen bat izan duela, agian akordio zabalagoa posible zela, ezakit Espainiako gobernuarekin, nolabait Euskadiko erkidegoa Lomceren eraginpetik kanpo uzteko, eta azkenean bi puntu horietan geratu dela kontua ikusi behar izan duela, ez? Alegin egin duela, ez daukagu inongo zalantzarik, baina biztan da, estatuarekin Lomceren gaian akordio zabal baterako aukerarik ez zegoela. Ni uste dute Alderdi Popularraren bere biziko garrantzia du Lomceren indarrean ipintzea estatu osoan eta era berdin batean, beraz, alegin hori eginda, baina ni uste dut hasieratik ez zutela izango esperantzia handirik. Eta ni uste dut ere gero egia izan da olako errekurtso bat ipintzerakoan, lantzerakoan denbora behar da, bizkate ondo aztertzeko, eskutuntzar mailan zein arazoak, nundo den arazoan, eta nundo den aukerak. Ez dezaguna aztu, lege organiko bat izan da ere, lege organikak bakarrik oinarrizko eskuduntzak arautu behar dutela, eta era mugatu batean. Beraz, hor ondo aztertu behar zana zen, ze punturaino Lomcek egin du, aratago joan. Beraz, nik uste dut,
eskumenen inbasio hori ondo argumentatu. Behar izan duen denbora hartu duela, ondo oinarritutako errekurtsoa dela, zoritzarrez, aztertu behar duen tribunala, badakigu normalean, Eta beraz itxaropena izatekotan, zuen ikuspegitik, zer dago, urrengo hauteskunde haietan, non eta agian Partidu Popularrak gehiagoa galdu eta oposizio guztiak berriz ere lomce indargabetuko luken? Guztiot, guretzat hori baino askoz ere garrantzia gehiago du hemendik gitxira gure marko normatibo propio bat garatzea, hau da, lege berri bat izatea. Zentzu horretan, lehendakaria eta Kristina jaunak, Andereak barkatu, esan dute apostu horren aldekoak direla, eta nik uste dut hori sekulako garrantzia du. Badakigu lege bat bermea ez dela, lege organiko baten aurrean, lege hori bermea ez dela, baina guretzat ezinbesteko baldintza eta aukera hezkuntza proposamen berritzaile baten inguruan indarrak biltzeko. Egiteko planteamendu berritzaile bat nun helburu nagusia gure hezkuntza sistema propio bat garatzea. Nik uste dut ezin gara itxaroten egon ia Alderdi Popularrak hauteskundea galtzen duen ala ez, eta guk gure bide propioari aurrera eraman behar dugu. Eta lege hori adostuko balitz behingoz, hemen erkidego mentzate adostuko balitz, eta benetan legebiltzarrak onartuko balu, zen litzake estenartegia hori lege hori ere konstituzio auzitegira eramana izango litzakela, agian bere inkonstituzionaltasuna frogatzeko edo? Lehenengo pausua erreza esan izango, dinot hemen gure herrian hezkuntza lege bat aurrera ateratzea oso zaila delako, baina hori lortu ezkero gure ustez lehen esan dudan bezala bermea esan izango, jakinda ere lege organiko batek duen indarra, eta ziurrazki estatuak errekurrituko zuelako, baina egia dana da, indar politiko izugarri bat izango zuen. Gure parlamentoak hori olako lege bat onartzen badu, sekulako indarra eukiko zuen, eta lehen esan dudan bezala, sortuko zirela ezinbeste, baldintza eta aukera indartzu batzuk, gure hezkuntza sistema propio definitzeko. Eta lege horren lanketan sortuko ziren akordioak eta sortuko ziren aldekotasunak, horreri gero lege bat, errekurtso bat bitartez atzera botatzea, ni uste dut erantzuna askoz ere handiago izango zela. Izango litzakela. Beti mugitzen gara zurazki nahiaren eta ezinaren bitarte horretan, eta adierazpenak entzuten ditugu modu batera zein bestera. Desobeditzea da beti ere horratzean agertzen den hitz hori, ez da, behin egoera hontara iritsezkero euskerarekiko nahi genukenetik hain urruti baldin bagaude eta nola egin zer egin desobeditzea, eta aurreko batean duzet urtarrilean izan zinela hementxe gurekin izketan, eta hitzen genuen Euskal Gidaz, eta Euskal Gidan desobeditzeaz, desobeditzeak ekarri zuen ondorio, azken baten zuen urruntze bat, ez da, Euskal ikastolen federazioaren elkartearen urruntzea. Zekite, kasuetan behin berriro, nola eta gertzen da berriro posibilidade hori, ez da, desobeditzeko bideari eutxi eta aurrera egin. Baldago rekorridorik. Nik uste desobedientzia, aurpegi ezberdinak ditu, ez da, eta nik uste desobedientziarako bide batzuk, jorratu behar direla, bai, ez da, baina bide horiek zeintzuk dira, gu gure hezkuntza sistema, gu gure hezkuntzarekin aurrera jarraitzea. Eta horretarako ezinbestean ni uste lagungarria izango dela esate baterako hemendik itxira Jaurlaritzak aurkeztu behar duen dekretu kurrikularrak, hor bide bat izan daiteke. Dekretu kurrikular horiek lehen esan dudan bezala konpetentzien oinarritutako euskal kurrikulunari sustatu eta garatzen badute, benetan hori kakotzen artean desobedientzia bide bat da. Azken finean gure edukiekin, gure ikasleek guk pentsatzen dugun edukiak ikasten badute, hori desobedientziarako ere formula bat da. Eta nik uste dut ere kaso honetan inteligentziaz jokatu behar dugula, ezta? Eta, badaude, orain arte, ezarri diren neurri batzuk, ez dutela bereziki min egiten gure hezkuntza sistemari, eta orduan, horretan, joan behar gara pizkat egokitzen, ezta? Orain arte, zete baterako, ebaluazio diagnostikoa egiten zana LH lauen, orain lauzeren eraginez LH3ra pasatuko da. Azken finean, ebaluako eta horretan erabiltzen diren edukiak eta ebaluaketa egiten duen administrazioa gurea bada, guk esate baterako horretan ez dugu arazo handirik ikusten.
Beraz, horretan ere, esate baterako, inteligentziaz jokatu beharko dugu. Eta beste gauza batzuetan, oinarrizko eta garrantzi gehiago dutenak, hau da esate baterako kontenido kurrikularretan, horretan bai, tinko egin behar gara eta gureak aurrera eraman. Egunotan lehertu den beste kontua, Nafarroakoa izan da, Nafarroako testu liburuak eta Iribas hezkuntza sailburuak aurkitu duen pekatua, ez da, nolabait hainbat liburutan edo. Salaketa batek sortarazi du antza azkeneko jazarpen hau edo ustezko Nafarroa Euskal Herria balizko batean gaizki kokatzearen kontu hau, 3. urtea da, honelako kontutan sartzen dela Nafarroa, ezakite hemendik Euskaditik begiratuta, nola ikusten duzun, hor gure alboan dagoen Nafarroa hartan gertatzen ari den hori. Ikastolen elkarteko lehendakari izatetik aparte, Ikaselkar editorialaren lehendakarian izen einean, guk oraindik, itxaroten ari gara, ez da? Oraindik, ia ziur gaude liburoien artean gureak daudela, baina oraindik, ziurtatu... Ia ziur zen, ez dakizula seguru gainera. Ez, horregatik, hortaran joa, nahiko bitxia izan da UPNek publikoa egin duen bezala gai hau. Ez du aipatu zeintzuk dira editorialak, ez du ez da aipatu bakarrika aurkeztu du argazki bat, baina guri oraindik ere ez digu notifikatu gu horien artean gauden, egotekotan arazoak ze horrietan, ze liburuetan, ze mailako arazoak, osea, publikoki egin du eszenifikazio bat, baina horren atzean egia dena zer dago, zabalduta zegoela orain dela hilabete batzuk, prozedura administratibo bat, esatu batero kasu honetan gurekiko, eta prozedura administratibo hori amaitu baino lehen, atzo, sorpresaz ikusten duguna da, badirudi, gobernuak, holako erabaki bat hartu duen prozedura administratibo oraindik amaitu barik dagoenean. Beraz, irregulartasunez beteriko prozedura eramaten ari da aurrera, eta horren barruan, guk oraindik ere ez dakigu, naiz eta prozedura administratiboa zabalduta ere, ez dakigu benetan zein liburutan, eta zein horrietan, eta zein tokitan, beraiek aipatzen dituzten arazoak dauden. Eskola mundutik urrutixeago gaudenontzat, gure ikusleen artean seguru denek ez dakizkitela eskola barruko eta testu liburuen gora bera hauek zehazki, zuek liburu bat egiten duzuenean, Euskadiko erkidegorako egiten duzue bereziki eta beste bat Nafarroarentzako, edo liburu bat egiten duzue eta liburu hori erabilgarri izan daiteke, Araban, Bizkaian, Gipuzkoan, edota Nafarroan eta agian baita Lapurdin ere. Hasierako planteamentoa Ikaselkarren barruan Euskal Herri osorako materiala prestatzea da. Gero jakin badakigu, kasu batzuetan egoki hitzapenak egin behar direla. Baina printzipioz material guztiak Euskal Herri osoan erabiltzeko materialak izaten dira. Nafarroekin ez da lehenengo aldia dugun arazoa, lehen beraien doakotasun programatik bota zituzten gure liburuak, baina garai hartan negoziazio horren barruan ere eskaini genion aukera bat da gure oinarri bezala Euskal Herrirako egiten ditugu materialak egotea, eta holako anexoren bat Nafarrokoa, baina hori ere ez zuten hartu. Beraz, gure aldetik hori egiterakoan Euskal Herri osorako egiten dugu, eta gero, Nafarroak zailtasun horiek daudoz. Ezin duguna ahaztu behar da, Nafarroko gobernuak orain dela 6-7 urte ez dut ondo gogoratzen, erkidegoko kurrikuluna ere errekurritu zuela. Nun zergatik agertzen zen Nafarroa Euskal Herriaren barruan. Hau da, obsesio hau dator orain dela urte askotik, eta obsesio hori heldu zen puntu horretaraino. Hau da, beste erkidego baten kurrikulun ofiziala errekurritzea. Galdu zuten hori, baina egia dena da, nola hemengo kurrikulunean Nafarroa aipatzen zen, errekurso hori ezer ezean geratu zen. Ezer ezean geratu zen. Baina gure ustez adierazgarria da, obsesio hori ze punturaino heltzen den, ezta? Eta orain gertatutakoa, gure ustez, olako lehenengo balorazio banda paso bat aratago eman dutela. Orain esaten ari direna da liburuak debekatuko dutela. Eta, nire ustez, gaur egunean olako planteamentuak sinestezinak dira. Ez bada, liburu hauetan horretan agertzen dena, ez dakinik, ze mailako astakeria den. Euskal Herriaren ukazioa, hori da, Iribas zeriona, ez da? Euskal Herri ukatu nahi ikurriñarena, baina hor, liburuetan egiten den planteamentoa Euskal Herriaren inguruan, logikoki, hezkuntzan ari gara, hizkuntza eta kulturaren inguruko bere mapak ere debekatuak egongo ziren. Bere mapak, ez? Bonapartek eginako mapa batzuk debekatuta ez direlako gaur egungo, ez egiten Nafarro ordenamendura atxikitzen edo. Hori da. Bueno, Orion etzi kilometroak,
herria txikota, nik ezakite Euskaldun askok herria txikota zer den ulertu dezaketen ikasikotu duten oraingoan edo, ez da? Bueno, bentsat ikastolaren aldetik alegin handiak egin dira, nik uste dut hor bideo zoragarri horretan oso nahiko ondo adierazten da, eta bueno, nik uste dut, askotan, Euskara Batua edo horrek, azpimarratzen dugunean horren balioa, nik uste dut gero herrietan, dauden euskalkiak edo dauden euskarazko joerak ere bultzatzea, Bueno, izan ere, herria, atxea zuzaizue, ez baita herria txikota, beste kontu baita ez da, eta txikota zer den ere, asko ezakite badakiten ez da. Txikota bai noski, botinak, txalupak, ontziak lotzeko sokak esan dezagun ez da, eta herria, tira, jetxi eman, arriar, ez da, erderazko arriar edo arria, ez da. Eta hortik baina, claro, horrela esan da darretean, zemateraino dakigun gureaz, ze aukera gutxi izaten dugun, gure izkerak ezagutzeko edo, ez? Nortarako balioko du kilometro. Bai, espero dezagun. Noizbenka horrelakoak erabiliak izan dira. Bizkaian izandako ibilaldi batean txanga hitza askorentzat ez ezaguna dana, baina kostaldean dano dakiguna, buruz botatzea uretara murgil egitea, azken batean, ez? Horretarako ere, baleogarria da, pizkate izkera horiek pizkate pizteko eta indarrean ipintzeko. Eta ikastolari dagokinen, Orioko ikastolak, bere beharkizunak, bere beharrak edo asekote dituen kilometro hauekin? Espero dugu etzen uste lan izugarria egiten ari direla, eguraldia badirudi ja ziurtatuta dagoela, beraz guk espero dugu, kilometro erraldoi bat izatea, azken urteetan izan diren bezala, eta proiektoria horrela eramateko, sosak edo jasotzea nahiko. Tira. Amarrak honezkero jota dauzkagu, amarrak eta minutu bat, azkeneko gure zanga edo txangoa edo murgilketa gure solaskideekin, iruditzen bat zaizu? Seguru desiatzen dela, gainera zimarrak eta galderak egiteko, beraz, nahi duzunak. Jepa bai, egunon. Hasieran hitz egin duzue Lontzeren inguruko Jaurlaritza eta Madrileko Gobernuaren arteko akordio horri buruz. Akordioa ondo ulertu nuen, duela hilabete luze itzartutakoa da, jakin nahiko nuke zuek zein egunetan, egon doiz enteratu zineten horretaz, hain zuzen ere, larun batean ikastolden ikasturte hasieran ekitaldia izan zelako Andoainen, bertan izan ziren lehendakaria eta sailburua, eta horren inguruan zen ez ere eta jakin nahiko nuke ia zuek bazen egiten, edo nola enteratu zineten horren. Akordioa egia dena da, orain boletinean publikatu da, baina akordioak abuztuak eta bederatziko akordio bat da. Guk ez genuen ezagutzen kontenido zehatza, baina bai bagenekien horren inguruan akordio bat zegoela. Ezagutzen genuen lerro nagusiak, baina oraindik ere zehaztasunez ez genuen ezagutzen, eta boletinean argiteratu denean hor ezagutu. Beraz, lerro nagusiak bai, jakin bagenuen hortan lortua zegoela, baina, jakin barik garapen zehatza zin zen, ez genuen nahi horren inguruan adierazpenak egitea, baina bai bagenekien. Eta lerro nagusia egitatik garapen zehatza eta letra txiki guztiak irakurrita gero, sorpresarik egon zen, ala jakineko bidetik zetorren akordia? Jakineko bidetik. Gitzi gora bera bagenekiena hor ustartu da, egia esan da, zehaztasun gehiagorekin, neurri konkreto batzuk ere badaudelako, baina bai, lerro nagusiak ezagutzen genituen, eta egia esan da, klaro, eske Lonze izan da, den modukoa, gehiagorako ez zuen emoten akordiorako bidea. Akordioa lortu dena akordioa, egia esan da, kontestu horretan lortu dezaken akordioriko berena dela, esango genuke. Baina, klaro, muga horiek dira, beraz, ez dago. Bai, nik hiru gauza azpimarratu aldetik akordioaren aldetik, egun dagoena bermatu dela, bakarri bermatu dela esaten zenun, eta nik esaten ez da gutxi, ez? Orain dagoen zentralizazio tendentzia horrekin eta atzera egitearen dago jarra horrekin, orain dela gutxi Erkoreka jaunak ere salatze zuen hain gogorki, orain dagoenari eustea ere ez da gutxi. Ez dugu konformatu behar, ados nago, baina ez da gutxi
gutxi. Alderratik akordioari bere balioara ere emateko, ez? Gero, helegitearen ingurutik, esan duzunez, duri ondo oinarrituta dagoela eta lan ona egin dela, eta hemen itxaropeneko dei bat, ez? Noizbait, behingoz, Tribunal Konstituzionalak sorpresa atsegin bat ematen digun, ze bentsat, ez dakit, negarragarri izango litzake pentsatzea beti eta beti badakit, esperantzareko aukera gutxi da, baina nahi eta saldu, hori ona balin bada eta behingoz, objektiboa izaten den eta lan ondo egin oinarritutako lana baloratzen duen eta behingoz sorpresa atsegin bat izaten dugun, ez? Eta gero, adostasuna eta hori hizkuntza arloan, hori lege bat, araudi bat, behar dezun aldarrikaporrekin bat eginez, nik iraunkortasuna beharko. Hezkuntza munduan, eta bai estatu aldetikan ere, hainbeste lege, legegintzaldi bakoitza, ministro bakoitza bere inpronta sartu nahian, lege aldatu lega, eta horrek kaltea besterik ez dio egiten hezkuntzari, gure ekonomiari, etorkizunari, gauza guztieri, nik uste hor behar dugula, Finlandian da dagoen bezala paktu iraunkor bat, urtea joan, urtea kortori, gobernuan zein dagoen, berdin zaiona, iraunkortasun hortan jarraitzen duelako, horrek ematen diolako, gizarteari ere sendotasun bat, hezkuntzan eusako funtsezkoa delako, ez? Eta hor dei bat egin, ez? Nik iraunkortasun hori bermatzeko alegina egin dezagula, utzi ditzagula gure obsesioak, daukagun desgrazia hori, hau da, hezkuntza eta hizkuntza geure obsesio partikularren bandera egitearen desgrazio hori, Euskal Herria daukan desgrazio hori alde batera utzi, eta ea gai garen, hori lortzeko, nik hiru gauzatik. Bai, labur ez, eta horren arira ez, suposatzen da, Alderdi Popularrak gehiengo absolutua galduko dela, eta hortik aurrean beste lege bat egongo dela. Eta ziklo batean, ikasle batek 3 o 4 sistema edukatibo ezberdinekin egitea hezkuntza obligatorioak zanolako erakina dauka azkenen gazteentzako, ez? Galtzea ni naiz EGB egin genduen horietarikoak, urte pilo bat eman genituen EGB-ten, eta kitxo, gero aldatzen hasi ziren, eta horrek zer egin daukak, astentzia modelo batean, beste batea bukatzen zu, zerbait ikasten dute? Hainbeste aldaketak inumeak eskolatan. Lehen aipatu hau Euskaldunok obsesio bat dugula hezkuntzarekin, Euskaldunok obsesio bat badugu hezkuntzarekin Estatu Espainian zer esanik ez eta etengabeko aldaketak, eta ikusten dena da hezkuntza ere politikoa dela, eta azken finean sekulako eragina duela, eta hori da arazo nagusia. Akordio zabal bat inoiz ez dela lortzen, eta gobernu bakoitzak bere inpronta nahi dau ezarri, eta horren ondorioz, legeak aldatzen direla, sekulako garrantzia duelako hezkuntza herri bat osatzeko. Beraz, gobernura heltzen direnean, ia gertatzen bada orain arte gertatu dena, PPren hezkuntza legeak indarrean inoiz ez direla ipini. Normalean hori martxan ipintzen dutenean hauteskundeak galtzen dute. Beraz, kasu honetan konstituzionalaren inguruan zelan da kostumbre doitura hori, txarra bada ere, kasu honetan kostumbre hori emoten da eta barriro ere galtzen duten hauteskundeak. Azkenen akordioak aipatzen dituzue, eta akordioen nahia edo, nik ezakit posible den ala ere, hemen adoktrinamendu hitza atorkinderi burura, ez da? Eta orduan batzuen aldetik mesfidantza, beste aldetik adoktrinamendua dagoela, nolabait ukabilkadaiek ematen baldin badira modu batea zein bestera, akordioa aurrez nolabait itxita dago, ez da? Nik uste eta hemen badaoz elemento batzuk adostasun nahiko zabala dagoena hezkuntza komunitatean, eta alderdietan ez daudela eztabaidan dirik. Nik uste dute hizkuntzaren inguruan orokorrean, antzeko planteamento bat orokorrean zabalduta dagoela, kurrikulum propioaren beharra. Nik uste dut, era baten edo bestean ere hor badagoela, eta nik uste dut herri honetan daukagun gatazka nagusia hezkuntzarekiko da zerbitzu publikoaren definizioa. Hori, badakigu gure hezkuntza sistemaren erdia zelan da, publikoa dela, eta bestea kontzertatua, eta horretan, bagaude eragile batzuk, pentsaten duguna, gaur egunan dugune zerbitzu publikoari buelta bat emon behar zaiola, ez dela egon behar titulartasunari lotuta, eta Europako beste zenbait tokietan daukaten publikotasun hori agian eredugarria dela guretzat, Finlandian aipatu da, baina guretzat igual Flandesen dagoena edo Holandan dagoena eredugarriagoak dira, baina guztiot hortan dago momentu honetan, egon daiteke hezkuntzaren arteko, ni uste eztabaida nagusia, baina guk askotan esaten dugun bezala. Hori gainditzeko, hezkuntza eragileen eta alderdien artean eztabaida bultzatu behar da, eta gero guztio jakinda, nunde egon daitezken bakoitzaren marra gorriak, ia kapaz bagara gure hezkuntza sistema propio bat eraikitzeko. Hau da, eta horren barruan,
zerbitzu publikoaren, hezkuntza zerbitzu publikoaren inguruko definizio propio bat emoteko. Ez gaur egunean, Frantzia edo Espainian, egia esan da antzekoak direnak, ekartzeko zuzenean, baizik eta beste eredu batzuk, ikasi, aztertu eta aurrera eraman. Bueno, adostasuna beti da desiragarria eta ala lortuko ote den edo, ezta? Bai. Bueno, eskerrik asko. Zuean etzikoa arrakastatsua izan da dira Orion, herria txikota, eta zui eskerrak ere bai, nola ez? Eta magost egun barru edo mentxizango gara berriro ere, sorte pixka batekin, eta albisteak orain bai, Olaia Urtiaga. Hongkoneko manifestariek gobernuaren elkarrizketarako eskaintza onartu dute. Ikasleek emadako ultimatuma amaitzeko 5 minutu falta zirela gobernuak negoziaziorako deia egin die. Hala ere, dimisiorik ez dela egongo argi utzi du. Eta Jaurlaritzak etako presoak bergizarteratzeko proposamena aurkeztu du. Hitzeman ekimena voluntarioa da eta eginiko kaltea aitortzea exigitzen dio presoari. Dena den, ez dio bermatzen kartzelatik aterako dela, eskumen hori estatuaren eskuetan dago eta ezker abertzaleak proiektuarekin kritiko azaldu da.